Kaixo, kaixo! Kaixo blaitukideak, ongi etorri erronkak saiora. Has gaitezen! Kaixo berrirore, erronkak saioa berrikuntzekin dator. Berrikuntzak, baina ze berrikuntza? Ez alduzu ikusten. Aurten, erronkak saioa aurkezteaz DBH-ko ikasleak arduratuko gara. Baina, hala ere bakizue, mundu guztiak parte har dezake gure erronketako saioetan. Ederki ba, hasteko aurkez dezagun gure burua. Ni Elene naiz. Eta ni Leire, erronkak saioak lehengo urtean bezala, bizati eukiko ditu, challengea eta lehiaketa. Denborari galdu gabe, has gaitezen. Kaixo! Kaixo, challengearen berri ematera gatorkizue. Eta zer eskatuko dugu lehenengo challenge honetan? Gabonetako abestiak eraldatzea, bertso eguneratuak edenez. Rap estilo hona adibidez? Bai, horrela askoz divertigarriagoak dira. Eta hori nola egiten duzu? Odei Barroso bilatu sarean, eta oso lagungarria egin zait. Ezagutzen dut Odei, Biziotaldeko bertsolari urruñarra da, entzun ditut bere abestiak. Eredu moduan har liteke, baina bestela hemen dituzue gure blaitukideen adibide gehiago. Ikus ditzagun. Din dan don, hemen giroa bazion. Zorion, gabonak hor konpon. Hola, marido Miki! Begira horri! Kristun sasoia dauka! Muxiba gorri! Alaken, parrandara goazen. Erresponde la pikula tumpa, rapa gure jainkoa zen. Ator, lagun kalera, gozoki pilagak jatera. Azte burua iritsi zegota, ez material delituko gara. Horrelako abestiak sortzeko bandezazu gabonetako abesti bat silabaka. Gero egin irakurketa eta prest duzunean bideoa grabatu eta bidali ezazu blaituko helbidera. Parte hartzaien izanak adiraziz. Ados, ulertuta, erronka divertigarria benetan. Edo horrekin egin dezakezu, lagunekin kalean, familiarekin etxean. Urtarrilaren 7 arteko epea izango duzue, eta hurrengo bideoan ikusiko ditugu zuen bideoak. Eta parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu mitologiki esgelara joateko 5 lagunen artean. Hurrengo batera arte, eta orain lehiaketaren txanda. Kaixo lagunok! Aurtengo lehiaketa ezagutu nahi? Zer urtean bezala, 4 arrasto emango zaizkizue, eta zuen egin beharra kontzeptu sekretu asmatza izango da. Entzun adi, 4 arrastoak. Gaurko kontzeptua ardiesnea biltzeko erabiltzen da. Norbaitek hitz honekin bataiatzen bazaitu, ez zara asko postuko. Jantzi duzun, edo ez duzun jantzi, ez dakigu, baina euskal jaka tipikoa izan liteke. Jogur marka batek eta arraunketak zer ikusia duten erantzunarekin. Bakizu zertaz ari garen? Astindu garduna lagunak! Kontzeptu sekretua zein den balin badakizue, sartu Blaitu klubeko atarian eta parte hartu lehiaketan. Asmatzen duzuen guztien artean, Blaituko bisira bat zozketatuko dugu. Urtarrilaren 7 arteko epea duzue, zuen erantzunak bidaltzeko. Animatu eta parte hartu! Beno, iritsi gara saioaren amaierara. Euskararekin divertitzeko proposamen bikainak eukitugu gaurkoan. Alaxe da bai, euskaraz eta euskararekin ere divertitu gaitezkelako. Nola ez da, gaurkoz besterik ez. Hurrengo saioan hemen egongo gara, bidalitako bideoak ikusi eta sariak banatzeko. Bitartean, ongi segi eta bizi-bizi, Blaitu mingainak eta guzti euskaraz. Agur!